Inaxio, Ono, Balerdipeko erleak Bai. makin hasi zen, orain sozio duzuna, egun batean eraman zintuen, ator ikustera, eta erlezaletasunak ziztatu. bai, bideoan ikusien bezala, bueno, bedaion dazkau erle batzuk, eta, bueno, makin hemen dia biela hortxe hau, bea bere kauzatzen erlekin, ez dauka atzetik, familia, bueno, lehenagotik jason zea ez, baina bere kabuzaz izan erle jarri nahian, eta bere interesangatik, eta bueno, beti mendizaletasunagatik erlazioki dugu, eta egun baten esaten zen, etorri ikustea, eta laguntzia zu pixka, eta gu nintzen egun baten, ni dena galdetzen nionez, hasieratik galdetu hau zeatik, da hau zeatik ez, eta bestea, eta azkenen beste egun baten nintzen urrengo nahi, eta azkenen gustatu, eta esanen, honekin proiektu politikoa diteko aukera daukeu, eta hola xatea zen. Ederki. Mikel, Lizardi baserriaren lehen aztarnetako bat, 1660an dokumentatuta omen dago. Ez zarete orain goxeak? Ez, aspaldikoak, aspaldi xamarrekoak bai. Eta eusten diozuenak? Bai, saiatuko bintzat. Bueno, lore kontuetan eta aritzen zarete zuek gehien bat. Bai, lore mostuakin aitzekea, bai. Baina, bueno, lore mostua gatoz, bueno, 80etik hasi ginen lorea bakarrik ekoizten, ordu arte aita biak, berdura pixka bat, eta geho lorea gustatzen zaizkion asko, eta hortik gatoz. Bai, eta, bueno, oraintxe, pues, momentu honetan, pues, aitak utzitako lanak, pues, haiek buru belarri ematen. Gogoratu, bost solaskide hauentzat galderaren bat bazenute ere, Gipuzkoa Plaza aplikazioaren bitartez egin dezakezuela, eta salamak azoarkarako, horretarako ere aukera hor daukazuela. Asier, zuek hiru lehengusuk hartu duzue negozioaren, sagardotegiaren ardura. Zuena ere aspaldikoa. Bai, hala da, baserri izarrian hor segitzen dugu lanian, 500 bat urte baditu gure baserriak, bere garaian monumentu historiko izendatu zuten, eta, bueno, orduan etorri zen arantzadikoak eta behitatzea, eta, bueno, hala esan zuten. Paeta zarrak eta horko zurtoinak eta printzipalak 500 urte inguruko baserri bat zala. Azkeneko urtietan eta aldaketak eta jasan ditu, pues, bueno, pixka bat baserriko egoerai moldatuz, hunditzen eta junda, nire gurasuak eta jaio zinenean asko zian, etzian kabitzen, eta, bueno, puskatean txizan, eta, bueno, aldaketa batzuk eta ondu dira, baina baserria printzipalak 500 urte. Urte guzti hauetan magina bat lan desberdinak eta izan du dira, usten da, seguru ez gaude, baina behate horria gatzan ingurua hilotutare bat zehola, aurrian portua ere bagenun, badu dokumentu batzuk eta aurrian portu bagenula, eta gartziategi, gazigategi, tikan ote datorren eta kontu horrekin, baina, bueno, hasieratik eta beti sagardo gintzai eta lotuta onduan zea bat, eta naiz eta beste ganaduak eta transportiak eta beste kontuk ere izan duidan baserri ingurun, beti ondu geha sagardo gintzakin lotuta. Einaut, zuek esneki gaietan aritu izan zarete, goiburu politaskoarekin, esnetan bizi gara, eta 3 autozerbitzu gune dituzue Lazkaon, Ordizian eta Beasainen. Bai, alaxe da. Iztu eta baserria Goierriko bailararen erdian kokaturi dago, Lazkao mendia auzoan, Lazkaoko herrian. Eta 3 herri handi ditugu ondoan, baserritik 5 minutura, Lazkao, Beasain eta Ordizi, eta bertan zerbitzu gunea ditugu. Aipatu ni 5. belaunaldia, iztu eta baserrian, esne behiekin lanean, eta 5. belaunaldia esne behiekin lanean bakarrik ez, baizik eta beti ere salmenta zuzena egiten, produktua herritarrari zuzenean salduaz. Eta hortxe. Eta aurrera begira. Hoi, eta. Usue, zuek ere garrantzia handia ematen diozue gizartearekin konektatzeari, sare sozialak? Bai, azkenen gizarte hori da gure produktu kontsumitzen dituna, edo kontsumitu arazi behar dizkeuna. Orduan, bueno, sare sozialak gaur egunen bai da instrumentu bat, gure egunerokotasun hori, edo, bueno, pixkat azaltzeko, nahiz guri erreparo pixkat emategun, baina, bueno, bai, saiatzen gara pixkat gure egunerokotasun hori gizarteai azaltzen, eta gure mundu txiki hori, denan begibistan jartzen. Zuek mosalekin aritzen zarete. Bai, da. Inaxio, lehengoan Goixamarrean izan nintzen, bisita egin izun hartan, Balerdipean, baina gainerako erlauntzak are gora dauzkazue. Asiako listorrari eta barroa izeneko akainari ieska zabiltzate.
Bai, bueno, nik uste gaur egungo erlezaintza, garrantzitsuena edo gakoa da erlea biziri mantentzea. Produkzioa ja kasi beste aldeateako uste dugu, ze garrantzitsuena da gure makinaria edo gure erlea ondoa estea. Orduan, zuk esan duzun bezala, gure gaitzi nagusina dela barroa, dela kain bat, horren aurkaiteko urte guztien zehar lan askoin behar dugu eta oso ondo tratatu behar duen gauza bada, eta gero bigarren fasea da listorra hasierra edo listor beltza. Hortatik ies egiteko askotan altura hartze dugu bideoi bezala, azken finean listorrak oraindik ez dialako hain gora jatzen eta saiatzea toki horiek erabiltzen erlea babesteko. Eta bestela hortxe erlauntzaren aurrean jarri eta beti mehatxuk ahi. Erlauntzan aurre jarri eta neharrez erabat. Baina bai. Mikel, lorezaintza dela esan dugu zuen sektorea. Sektore errazik ez dago, baina zuek ongi ari zarete eta baikor. Bai. Nahiko ondo goaz, nahiko txukun gustoko gauza bintzat oso gusto egite duzu. Daukaten libertade bat behintzat produktore gutxi xamar daukat edo kompetentzi gutxi xamar daukat hemen sektore honetan. Eta bai horrek libertade pixkat usten dira, bai. Asko gustatzen zaigu, ni oso baikorra naiz lore gintzan, ez naiz sekulan ekatzen, berdin zait 10 ordu egin, 16 egin, edo 20 egin behar bali maila ere berdin zait, azkenian. Nik ez naiz nekatzen, lore gainean behintzat produkzioan behintzat ez naiz sekulan nekatzen. Ez dut bukaera bat ikusten, beti mejora txiki bat, urtero. Aitakin beti izaten un liskar bat hori izatezan. Sekula ez nitula lanak usten, aita beti buiaka, noiz utzi behar dituzu, baina ezke... Aldrebes, aldaba izaten normalean? Nere kasuan etzen izaten. Aita beti buiaka noiz utzi behar nitun lanak eta izugarri esan, aitak nola buila botatzen zian eri lanak utzi behar nitulako, baina ezke orduak pasatzen izkian, ilundu zan da, jabala, horren beste ordu, gabian, 10, eta nio handikan etxeatzeko. Etxea iritsi eta lehenbiziko bronka, aitak, klaro. Baina bai, beti gusto izan du naiz eta ez nahi nekatzen. Poliki, handitzen guak sektorea, nik uste limite bat bilatu dutela eta hori mantendu behar dutela eta jazta. Gustoko lekuan aldaparik ez? Nik ez dut aldapik ikusten hor behintzat. Horrekin ez. Edo baldima da, beherako. Beherako horrek utxik xamar izate jute, baina, xuxen izan da nahiko dizan dugu. Asier, badakit zuen aurreko belaunaldia beti hor dela, zuei laguntzeko prest, baina txampon horrek ifrentzua ere badu, egunean zenbat aldi zentzun behar izaten duzue, etzeate ondoai, Baten bai, tarteka entzuten dugu, bai. Azkenian, belaunaldi askoko zea batetik gatoz, etxe batetik gatoz, eta nera etxe eta osaba izan dut pixka sagarrotegian ardurera mandutenak urte askuan, eta oain 8 urteo, pixka bat guk, pixka bat hasi ginean hor ardurak hartzen, eta eskerrak ematekua da ere bai, beraiek ze pauso eman zuten zergaitikan, tarteko ondu da zikantolatu zuen ikastaro bat, generazio aldaketana, eta oso potenti izan du da urtebeteko lanketa bat izan duzan, coach batzukin, eta sistemika landuz, eta azkenean barruak ustutzen ditu, ez dautzen un jendiakin, eta nera eta osaba hor bere 60 asko urtekin, hor txe onduzian baita kaiu ematen, eta egia esan oso ondo etorri zitzaigun, zergaitikan izan duzan inflexio puntu bat ez, hortikan aurrera, beraiek izan duzian gai pixka bat, zera pauso bat emateko, eta guri usteko, gure erara pixka bat gauzak egiten ez, eta guk ere bai, baloratzeko, ordu harteko atzetik antzetorren lan guztia. Eta, baina, aldaketak ez dira inoiz errexak izaten, gure lehenengo aldaketa izan duzan, logo aldatzia. Eta logua, imaginatun zan neraitak eskuseintako, sagar bat, hori aldatzen hasi ginean, etzeate ondoa, ez da gizte, eta atzetik gehiago etorri dira, baina egia da, urtiak pasatu dian bezala, behaiek ere kontuatzen dira gauza aurra dijoala, ondo dijoala, eta nik uste behaiek ere guztua daudela, eta bosten arteko tandem bat iten dugu, eta hor guaz, lanien aurreaka. Einaut, zuek suerte hori baduzue, gurasoak hor, ondoan, bide lagun, eta haiek ere aurrera begira daudenak. Berrikuntzei beldurrik ez, eta orain,
esnekietatik ja aragitarako urratsa ere egiten. Hoi da, iztuetan gure arbasuen jakintza eta teknologia berrak uztartu ze lan egiten dugu. Eta esan guraso eskerrak eman, ez? Beraik urtez urte inbertsio txikiak eginez, beti berrituz, beti salmentatu zena buruan izanez, pauso handiak eman dira Iztueta baserrian. Eta oinarri bezala, nik esan nuke atzea buelta egin deula. Iztuetan 40 behi ditu gaur egun jaizten, gutxi gara bera. Eta Flebik Arrazako behiak di hauek. Eta bueltatu gara hainbat hektarea, hainbat behi. Gutxi gara lan egiteko modua hori da. Behiak zuzenan lurretik jateari sekulako garrantzia eman diogu. Gure behiak, gure larreetan bazkatzen duten belarronari esker, goi-mailako produktuak ekoizten ditugu Iztueta baserrian. Eta goi-mailako produktuek esneon baten ondorio dira. Sekulako garrantzia du Iztuetan, behiak lurretik belarra jatea, lurretik proteina eta azukre berri hori egunero jatea. Azkenean konturatu gara, gure produktu honorren atzean, esne honorrekin ekoiztitako produktuak daudela. Eta animalen ongizatea eta naturarekin oreka prozesu horren barne dira Iztueta baserrian. Uxue, ongizatea eta oreka horiek zuek ere oso presente dituzuen balioak. Bai, guk azkenen, guk behorrekin zatzegea, baina bai asko baloratze dugu, esan nahi dut, animalie ondo egotea, azkenen guk primerako produktu lortu alizateko, gero jendena helarazteko. Eta zuentzat zein polita den bikote lagunarekin, koinatuarekin, aurrekin, moxalekin eta mendira buelta bat eman, haiekin ibili, oreka hori sentitu, gozatu. Bai, azkenen da sortzen dalako konexio bat. Behorrak mendira eramateko une hori eta esan nahi nuen. Bai, azkenen, da konexio sortzen da, bai animalikin, bai naturakin, eta bai familin bertan, azkenen gaur egunen 3 generazio, senarra naite, senarra eta semea, 80 piko urtetik gora di joan atxona, eta 9 urteko ume, azkenen tarte handie dau, generazio oso desberdine die, baina denok batea azkenen, ez da esatenan pina sortzen da hortan, bai sortzen da mendia juteko egun hortan, edo aurretik prestakuntza lan horietan, eta alako kimika zirrara hor nerviosismo puntu bat, eta lehen aipatu dien baso bainuoik, juten ganen amezektatiken aralarrea oinez, ordu eta pikon, denok familigiron eta bai animalikin doi, hoi sentitze horrek betetzen du asko, eta azkenen matizu indarroi ez da, segitzeko eta mendia jundakon paisaje hortaz gozatzeko. Ederki. Pare bat galdera erarazi izkigute gure kongresukidek bata zeuretzat usue edo inautentzat izan daitekeena. Sare sozialetako jarraitzaileak bezero ere izaten aldira? Batzutan bai, beste batzutan ez. Azkenen, batzuk bai igual lehenengo bezero, gure kasun igual bezero izan die, eta gero jarraitu digu ezan, gure sare sozialetako aktibidadera ez dara oso altu ez da, azkenen hortako implikatu inbar da asko zen eta demoik ez dauket. Orduan, pixkat egunerokotasun hortan matiz batzuk sartzen saiatzegea, hortako jendek ikusteko nola biziken, edo gure bizimodu hortan ze bizipen dauzkeun. Einaut. Nik esango nuke baietzez asko bezeroa dira, eta gaina kontutan euki behar dugu baserritar txikiaga, baina enpresari txikiaga baita ere. Eta orduan nahi edo ez, zure eguneroko azaltzen duzu, sare sozialetan, interesgarri dien irudia sartzen dituzu, jendean nolabait erakarri behar duzu, gero ondoren saltzen duzun hori merkatuan konparatzeko orduan ez baita erresa industriarekin edo beste ezin produktuekin, burrukaita esatana, baina ez burrukaita baizik eta leku berdinen egotea, balda berdinen egotea, eta jendeak erosketako saskia betetzen honen nik uste, asko gaur egun da geroz eta gehiago, belaunaldi berriek behintzat, sare sozialak, mugikorran eskura dukagu beti ezein notizia txiki, garrantzia handi hartzen ari da, eta geroz eta gehiago hartuko du etorkizunean. Gainerako ontzat, azken galdera bat. Zer gomendio emango zenioke lehen sektorean proiektu bat martxan jarri nahi duenari?
benetan amesteko eta benetan nola ikuste aldin bau aurre egiteko eta gogoz egiteko aurre. Sinesteko. Hoi da. Bai, ilusioa, nik uste dut dela garrantzitsuena. Ilusioakin da goguakin jumar dezu. Bete behar bat bezala egite baldin bazu, urte asko damakizulako etxian hori ikusten, azkenien horrek normalian bide motxa izaten du. Eta azkenik, Mikel, Olentzerori eta Mari Domingiri gutuna idazterakoan zer eskatuko diezu? Ordu gehiago. Eta azken galdera bat, iri sartu berri zaiguna, internet bidez gure mugetatik kanpo ere saltzen alduzue? Einaut. Ez, nik esango nuke garrantzitsua dela txikia izaten jarraitzea. Iztuetaren kasuan mentzet, gu txikia gara eta txikiak izaten jarraitu nahi dugu, eta gure salmenta eremua goierri izan da beti, eta gure arbasoek, nire birraitonak goizero behiak etzi eta herrira gesten zen, esnea saltzea. Esne guztia saldu ondoren baserria jotzen zen berriro. Orduan helburua gutzako goierri da gure merkatu handiena ez, albarkatzen dena, Gipuzkoa zabaltzen gara, baina nik ez dut uste hortik aratago joan garenik. Araiarekin agian bai egunen batean, baina oraingoz txikia izaten jarraitu nahi dugu eta gertuan saltu. Kalitatezkoa, baina gertuan saldu. Einaut, Asier, Mikel, Uxue eta Inesio eskerrik asko bostoi.